Datorren olerkian, Iparragirrek bere gitarra abiapuntutzat hartuta, atzerriratua izan denak bere barruan daukan penaren berri ematen digu. Iparragirreren jomugan Euskal Herria dago, nola ez. Entzun ezazue gitarra jolea izeneko olerki labur, baina eder hau. Gitarra zartxo bat dut, nik nire laguna. Horrela ibiltzen da artista euskalduna. Egun batean pobre, besteetan jauna. Kantatzen pasatzen dut nik beti eguna. Naiz den Italia, orobat Frantzia, bietan bilatu dut mila malizia. Korritzen badut ere nik mundu guztia, maitatuko dut beti euskaldun herria. Jaunak ematen badit niri osasuna, oraindik izango dut andregai bat ona. Nahi badut frantsesa interesduna, baina nik nahiago dut utzik euskalduna. Adio Euskal Herria, ez baina betiko. 5-6 urte hauetan ez dut ikusiko. Jaunari eskatzen diot grazia emateko. Nire lur maite honetan bizia usteko.